Empresario, oso empresario, ez da empresario denetatik dago. Ez dago konsenso bat sentidu hortan. Ez nahi du jende abertzale dago eta jende abertzale ez den asko dago. Eta sentidu hortan, enpresek ez dute sekulan emango aloko konsenso bat, bai batetik eta bestetik. Eta sentidu hortan, ni harrituta gelditu nintzen baita eta esan behar du lujuaren deklarazioekin. Oso potoloak izan zian, oso klaroak izan zian, eta nik uste gauzak ez daudela inklaro. Ez batetik eta ez bestetik. Eta azkenean enpresak izango dute barkatu baino, eta jende asko ez da bakarrik enpresak, jende asko. Planteatzen dizute, independentzia planteatzen dizute, horrekin zer esan nahi dizute, eta gauzak nola egiten dira, eta nola gelditzen gea, eta hor kaldera asko daude erantzun gabe. Ez da bakarrik Europako asuntua, konforme, baizik, eta beste gauza batzuk ere bai. Eta batez ere, hor nik uste enpresasko beldur diala, Gipuzkoan gertatu den ikusita, ez dute diena eskenean pinza batean egongo bildu eta sindikatoen tartean. Konforme, Gipuzkoako eredua eta Gipuzkoan gertatzen nahi dena oso importantea da. Zatik, hor zer gertatu da, diputazio eta sindikatoen artean hor pinza bat sortzen nahi dela enpresen kontra. Eta hor jende asko egiten nahi da, haizu barkatu, baino etorkizuna hori baldin bada, ni ez nahi bat ere konforme. Ni ez nahi bat ere konforme. Eta ben, gauzak zen, mila gauzak planifikatu behar dira, gauzak pauso batzuk emateko. Eta nik ez nuke esango bakarrik abertzale ez diren enpresarioen partetik. Baizik eta abertzale diren enpresario askoan zalantzari. Eta gero beste hau zabat, independentzia nahi baldin mazu planteatu, nik argi eta horra izango dizut, hemen independentzia planteatzen baldin bada. Araba kanpoan gelditzen da, eta Nafarroa kanpoan gelditzen da. Orduan, ez dakit zenbatean jo, zenolako independentzia itzeiten egin. Zatik, gauzak horrela dira. Eta gero, jongo gineke, independentzia batea, baino Bizkaia eta Gipuzkoaren arteko zerbait, orduan, barkatu baino, ez dago bat ere, klaro. Ez dago bat ere.